ugalketa sexuala garrantzitsua da aztertzea, ugalketa sexuala dagoen bezala, ugalketa sexuala dagoelako. Biologoen ikuspuntutik eta Darwinek esan da, berak ezin zuen azaldu nola zegoen ugalketa sexualik. Horrek eragiten duelako espezie batetan ale desberdin bi egotea, arrak eta emeak. Bai? Eta arrak eta emeak egotean, ale bakoitza dago desberdin egokituta inguruneari. Zer ekartzen du ugalketa sexualak? Desberdintzapenarako gaitasuna, beraz, kumeak desberdinak dira beraien gurasoekiko eta hobeto egokitua daude ingurunarentzako. Hori da galdera fundamental bat. Bestetik, biologoak baita lan egiten dugu ikerketa aplikatuan, bai? Eta adibidez, akuikulturan lan egiten baldin baduzu, zer nahi duzu? Aleberriak ekoiztu, eta aleberriak ekoizteko zer menperatu behar duzu? Zure animalien ugalketa patroia. Ale gehiago ekoiztu ahal izateko. Horre, bakarrik lan egin ahal izango zu hortan, ezagutzu egiten baldin baduzu, ugalketa sexualaren patroi normalak. Nola ugaldu egiten diran, zuk lanean ari zaren animaliak. Danok ezagutzen dugu sexu determinazio genetikoa. Hau da, kromosometan dago gure patua, ez? Ni isa Y-koa naiz eta beraz arra naiz. Nire alaba isa da eta beraz bera emea da. Eta hori gertatu egiten da animali espezie guztietan. Ez kromosoma berberekin, baina horrela gertatu egiten da. Dago determinazio genetiko bat. Baina badaude espezietan non ingurunearen aldaketak gailendu daitezken sexu determinazio genetikoaren gainean. Adibidez, naiz eta ale bat genetikoki arra izan, inguruneko temperatura aldatu egiten baldin bada, gerta daiteke temperatura altuagoak izatekotan, naiz eta isa izan, ale hori garatzea argisa. Edo beste espezie batetan, eragin dezake temperatura aldaketa horrek garatzea eme gisa. Beste kasu batzuetan izan daitezke ingurunea den kutsatzaileak. Kutsatzaileak gailendu egiten zaizkie dagoen determinazio genetikoari. Beste kasu batzuetan izan daiteke egoera soziala edo izan daiteke pH aldaketa bat. Intersex fenomenoa da izakidioikoetan, guk ezagutzen ditugun espezieak non arrak eta emeak diran, badakigu arrak barrabiak dituzte eta emeak obarioak dituzte. Intersex fenomenoa da fenomeno bat zeinetan ingurunean dauden kutsatzaile batzuen eraginez, arrek beraien barrabiletan obositoak ekoiztu egiten dituzte. Hau da, folikulo espermatikoen artean arrautsak ekoizten dituzte. Eta badakizue, guarrok testosterona ekoizten dugu eta gure testosteronarekin espermatozoideak ekoizten ditugu. Ez ditugu zertan obositoak ekoiztu behar. Intersex fenomeno bada, normalean kutsaduraren menpean animali arretan feminizazio bat gertatzea eta feminizazio horren ondorioz espermatozoideak eman beharko zituzken zenbait zelula arrautsak ematen dituztela. Gu lan egiten dugu korrokoiekin. Korrokoia danauka asoziatu egiten ditugu ingurune kutsatsuetara. Gure itsasadarretan non kutsadura dagoen bertan bizi da gure korrokoia. Gu korrokoia aztertuta gure kostaldeko hainbat lekuetan, bai Bilboko leku desberdinetan, bai Gernikan, bai Deban, bai Ondarroan, bai Pasaian, identifikatu ditugu korrokoiak, arrak, arrautsak ekoiztu egiten dituztenak beraien barrabiletan. Kasu batzuetan identifikatu dugu populazioaren 80% intersex dela. Eta espezie dioiko batetan, non banatuta dauden arrak eta non banatuta dauden emeak, ar batek ez lituzke obositoak, arrutsak ekoiztu beharko bere barrabiletan. Horrek mugatu egiten duelako nolabait bere ugalketarako ahalmena, feminizatu egiten da. Eta gure kostaldean esan beharra daukagu nahiko intersex prevalentzia altuak aurkitu izan ditugula. Batipat, Gernikan eta Pasaian.